ikano guztia, gauzanok, eta azten gara. Udaleko osoko bilkura, 2021ko ideiak 30. Gaur hasten dugu sistema barri bat, teknologia aldetik, eta plenuek era misto baten, bai etxetik zen presentzialki, parte hartzeko zinegotziok, eta bai etxe zuzenin ikusteko udaletzeko YouTubeko kanaletik. 6 puntu daukeguz gaurko gai ordenian, eta banan-banako goera, eta gero ez da gidatzeko aukeriokiko puntuz puntu, eta bi huelta ego dugu. Hasiko gara, aurreko puntuaz, aurreko bilerako akta onartzia. Aurreko bilerako akta, jaso duzue, bat ematek zerbait esateko? Bai, daz, akaz bidaz. Azkeneko aurreko aktako 9. puntu ez, zinautzien galdera. Niri izena txatu egintzea da, baina horrek ez dugu. Azkeneko puntu bai, azkeneko esaldizen bai. Gatiburi dagokionez, azaldu du nola izan zen gaia. Nola bilduzen Aitor Garatarekin. Aforra zehazteko eta eskaera handia egon zela ikusita eta beti ere legez posible denaren barruan, zabai daudek zarraren kopura handitu egin zela. Nigaz Luis batzartu zinerin zan bakarrik zestajai aldezi dagokizionezko aforu zala eta ez. Gatibun kontuik ez eban duten, gatibun kontuan, gatibun aforuan handitzian kontu zebitzen zan. Niak hortara lurraldeko batzar bat geuken berton, hilera kanpun ikustezin, zarrerak agortu ingozin, ero aforu handitziara zebitzen zan. Hor, bestoz, nik menkasuntan, bada zer ikusik. Erantzunez horri, herritartasun batzak bide azaldune bat gai hau, herritartasun batzaneko zinegotxiko ginenak hemen, eta hemen adostu geldun aforue, bai entorraz adostu nera zestazko zintzuk izango zin, eta kontzertuetarako aforue bajatu ineban, gauza izango du. Bajatu ineban, ikusitxe gatigu zelako harreri euken, igoneban zestazkoen bardinera. Hau da, aforoik ez da igon, zestazko partiduek eta kontzertuek eukidabe aforo bardin. Puntu hori sartute, onartzen da. Urrego puntu da, 2021ko urteko 19, 20 eta 21 kreditu aldaketak. Ben, 19 garrena da boskatu behar dana, eta 20 eta 21 biz aditzera motera. 19 garren txostena dauke, 19 garrenak, idazkari segindakue, irakorreko zenduen, eta boskatu aurretik, 19kue, zerbait komentatzerik? Ez, ez, ados, omontagun nuen lehenko bariko ebestuza. Hor bai, dapur bat, kultura eta azterketa eta lan teknikoak, hor, ondo da ikuste egingo dena, baina hor bai faltan, eta ez da hartu gara, baina faltan botatzen da bai, inoz komentatu da liburutegi xar handitzie, ia hor sartuko etedan, eta gero, azterketa bat egiko dela bai, herriko taldio deukezuen edo deukezan lokalen azterketa bat egiko dela. Dana bateratzeko, ez da, beste bueltatzen munduko da, batzun preminak asetzeko, eta apur bat geuzak koherente bat etxeko udaletxe zarra behar da utzik, erabilpen txikixaz, eta nik ez da ditu horrepe, zozelako erabilpen bat egoteko aukeri egun duke. Landuko du lurraldetasunian eta proposamenak entzuteko prestegu gara lurraldetik. Orduen berez ulertzen dut behizku dela, 19 garrena, eta 20 eta 21 aitzera emoti edanez, 20 garrena da partida aldaketa bat, eta 21 garrena da seguruek, horradara segurutik sartu da aurrekontu inkorporazioa, bai? Pasetan gara, hirugarren puntu dio.
entitate berriaren bitartez eskualdeko garapena gauzatzea. Badabi uste denbora bat, Lehartibaiko 12 alkatezok batzen gabizena, eta lortu dugu adostea, Lehartibaiko garapena dano batera aurrera erutie, eta hori oso garrantzitsu da erabaki hori bizar sinatuko dugu hitzarmena, eta sinatu ahal izateko lehenotik udalerri garantan, lehenotik pasau dugu puntu batzuk. Eta nik uste oso garrantzitsu dela, eta guztoko baten puntu horiek onartzeko eskatuz irakurketa bat eitxe. Lehartibaiko eskualde mailan, Markinez hemengo udalak, tokiko garapen ekonomiko eta sozialaren eta tokiko enplegu politika edo planen arloan dituen eskumenak, eskualdeko 12 udalen arteko elkarlanean bidez gauzatzea, bideratzea edo egikaritzea. Beste puntua dino. Eskumen horien egikaritze amankomuna eskualde mailan Azaro Fundazioan parte hartuz bideratzea. Lehartibai eskualdeko udalek Azaro Fundazioan parte hartzeko justifikazio memoria eta hitzarmena onartzea aipatu eskumenak eskualde mailan egikaritzeko xedarekin. Hitzarmena sinatzean bere gain hartutako ekarpen ekonomiko konpromisoak onartzea, hitzarmena jasotako baldintzetan eta dagozkion ekitaldietarako aurrekontu esleipena konprometituz. Eta azkena, alkateari edo honek delegazioz izendatzen duen zinegotziari, udalen ordezkari gisa hitzarmena sina dezan eta hura batearazteko nahitaezkoak diren legezko izapide guztiak, betetzeko beharrezkoak diren baimen eta ahalmenak ematea. Aurreko barikuko bileran aztertu genuen bozeramaren maila, Aitor Odiak eta nik, eta uste danok, 12 alkateok aho batez indugu moduen, hemen ere aho batez onartzen da. Laugarren puntua da. Alkatea, kasuntan ni, kanpoan dagoen bitartean, mankomunitateko ordezkaria izendatzea. Beraz, Ales Aretxabaleta zinegotzia izendatzen dut, batzarretara joateko lehenengoko izango da urriak 8 eta Ales Aretxabaleta izendatzen dut, onartzen da. Gero, 2022ko urterako ordenantza fiskalak. Antolakuntza batzordien aztertu gendu gai hau, eta, ikusitxeak bat, bebai, kontrastetan, aurreko optien esan igon, eta proposamena lantzeko batu ginen, eta horreko barikuen etorroleak eta nik hitzekin gendu nontaz, eta da, proposamena da, 1,5 igotzea, hau da, 0,015. Onartzen da? Bai, hauz. Hor, bai faltan botalik da, obarixen aplikazioen, obarixen apliketan die, familia numeroso izan den. Hor, nik ez da burbak, egon gorako ez, baina horregorako lanketa bat emiko zan da, obari horrek bakarrik horreta aplikau barik. Familia numeroso izeti momentu askotan ez da nahi izan, egoera txarren zauzan egon zinike edo ez, baina familia asko molik ez, semana bateraz, askoz egoera txarra egon lehikezenak, 3, 4, 6 edo ez dizimatzen da, semana guztiak orduan, dipentzu da azterketa bat. Azterketa sakon bat iko leukela, urren guzti. Luis, bakatu, ez da gaitu argi zintzu diez nahi duzu zenekiko? Bai, orokorrien apliketen da. Orokorrien zinik aplikau. Gure dut, batzuk topean dauzenako. Jarduera ekonomikotan be bai. Banan aztertu duzuen, ze horan esatea normalean igual izaten da,
gauza konkreto batzutan, ez dakit egin zuen azterketa hori zertzen. Bai, hemen topien gauz horretan, uneko guztean, topien gauz, ezin da aplikau, baina beste askotan bai, Esan gure dute uneko bata ekoma bosto, beti limitea da, topia baldin bada, ezin dela aplikatu. Hori goretik gazea argitzi zuen? Bai, ontxe gonaz goretiaz, ondara duarte gonaz, eta meron pegiro bai, ogariz pegiro ondaz, komenigarri dago horatzire ondasun, igiezi, beheniko zergan, uneko berro bat emarreko ogaria, Eusko Jaurlaritzako etxe bizitza utzen programa sartuteko etxe bizitza daukiela, kotxietan adibidez ibilgailu elektrikoak, gero azkeneko sartu gendun horretan uneko 90 ogaria irisgarritasunarekiko dagokionez, batez be horretxe dira bat ogari xereko guzenak eta zu esan duzun editor. Orduen, hor, aplikatzen gara momentu batean ze portentek eta zelan egote bat eta proportzina egite bide gara akordat begiraten errepasotxu bat egiten bai, eta topien dagoen. Orduen zeinetan da egoten dana? Beste guztietan. Esan dugu, horretan ez? Horretan eko guztien topien. Plusbalidad ez da? Topien baldin bada, ezin da. Honek kontribuzioak eta ez da? Jarduera ekonomikoa bez, orduen zein entzun da, kotxiana? Kotxietan. Baina hemen, ondasun igiezin lehenengo zerren da aplikau. Hori, dinezut hori diputazioa gazta izaten da, eta normalean, badakizu hor dauzena beba irendegia azterketa batzuk egin den, eta kalkulo batetara heltzeko edo gauza ekilibro batetara azterketa sakonak egin ziren. Hori erifoa doa edun dira izemaiako, dana azpabre guzti aldatzeko, urrun borterako urrien kobreko dana. Baina, pentsat, postenteik aplikatzen dugu zenak, barru esartzen lakuzen. Begiro, bazen. Pentsa bat duzu eba estatu duzu eba, baldetzen dugu, gero esagoteko zenatzaik. Eta prezio publikoa diren zenak, adibidezko deportibo eta horrek? Ez, horretan ez, hemen ez dut. Horrek ez ez? Ez. Horrek aurreko baten aldaketa egin duen, erraldaren arabera. Baina horrek ez dira zerdak, baina galdetzen dut ia onin lateko egin. Ez. Bizerko dana, eta egiezteko. Pasatzen gara azkeneko puntura ezin egotzen galderak, bai? Hemen, EH Bildu mozio bat aurkeztu da, bai? Eta partekatu zuekin, gure erantzunen zein izango da, bai? Orduen beretzakatu, boskatu egin behar da, asuntan, ulertzen dut, zuek boskatzen duzuela zela mozioen alde, eta guk boskatuko dugu gure mobilizatutako erantzunaren alde. Bai, baina pentsatu dut duken ardurik egin debatea gura bera dela, eta nik galdera bat iratzen gauzuk mozioiek pleno baten sartzeko ez da epe bat eta espana berotu sortio duzien, ez? Ba, honan zidatzen zuten batzut ez dakit, ibili gara moduen sartu da danak onartu dira. Bai, sartu da bai, atzo Luisek niri gutozten e-mail bat, okaspana atzaldeko postak eta dizek bueltan, gozan bat. Nire gutozten. Hori inkorporatik pleno bat da, ez dakut izanako arazoik edo, ez dakut izanako arazoik, ez dakut izanako arazoik, baina niretzan, hombre, ez eitzatela bitzatzen, neuri e-mailua botata pleno baten korporetako gai ordenan agertu garik eta. Eta gero apurat, ia musikime berai zuzenin joez. Hombre, azaldu bat duzue pixka bat, ze plenu zabala da, jente asko gara llegako da, hori zein musikmetan azaldu zen. Hombre, da musikme bat lotute da, gaur egun, ertzertzen zan da, gaur egun letezia egun presue buruzko mozino bat horretzi lotute. Orduan, Zibiltik presentu da mozino, gaina bintzatzen jate, ez da irakurteko, aukera gauko zuen. Mozino, neiku simple bat. Neiku simple bat, eta apurat
gauezan egoeri salatzen daben mozio bat. Gaur egun ontzik publiko da zer presizutan dagoen, gaur egun megabatizue, gaurko egunien, da €190. Da megabatizue, gaur, rekord. Mozio apur bat zeitzen da, egoera hori salatu, eta bueno, udalei eskatu bintzat, gauza simple bat, ez da kiru lekutu gauza. Karo, gero jaso den erantzunien, edo sartu den erantzunien, nire nik kurioso bitzatzen jate, ez da inorre data hori baina, esatie, ia zagoz. Esatie, energize berton sortuko balitze, autonomo gizien inikela, realidad Euskal Herrian sortuko den energize, dinamiko energize sekulez da sortuko den, sekulez. Orduan, baina horrek, esaten dena beste aukera bat topobide aukeria, geu gestionetako hori. Beste nondik hartze geu gestionetako. Eta gero, da ligarrezen abitzen du bate gaina, esati, Euskal Gas propioa eskudeatzeari buruz hartutako erabakia, gure energia eskariaren presioa gora egitea ekarreko du. Datozen jabetetan, izan ere araban dugu gaza ekoizteari uko egin basario ere ez. Ukoz. Legez ezin da, ze frakina mitxatez. Ez da uko itxi. Da, nor zehozer esan dabelako, alde batera itxi berezeti. Eta hori etxi, da gaina, gara goitatea eta mozio simple bati, bai zadoz eta esan diaren, sarti idatzi bat, sarti beste mozio bat, baina sakon aztertu bari, esan diaren, ez, gauzen egoerien, erritxarri, kristo legurren moten dabi, ez, honako, gauza oso simple baten esarti izti. Horretxek hartzen. Bueno, zuen nik irakurri neban, Poeta sortzizien, iraiako poeta sortzia zalen datu zen. Eta ados, bebai, danoen kigun iraiako poeta marrik zala horri nuen, horretixaz. Eta, bueno, ondo, bebai, zu, iraia peina, nik bebai, guk bebai, iraiako poeta sortzizien, atzalden aso duen, mozinoi ime bitartaz. Bueno, gure erantzune da gutxu bat, horri dago kionez, guk zer iritzedeko horri buruz. Bueno, sartuteko mozinoiek irizitate horreztatu ez da bitzen zer neurri hartu dizen, ez da ez dinu ezer, horregaitxik, gauza bat ez da Euskal Herriko gauza bat, gauza global bat baldin bada, eta bueno, guk gure puntuek hor orkestu duguz, eta zeintzutan guk nahi dugun fokal bai. Bueno, ez da udaletxaren eskumena bez, arduri dano dekogu, dano pagatugu fakturian, eta bueno, zuek ulertzen duten esan bezala segitzen duzuela horren alde, eta gure alde. Bai, horretan, baina udaletxe honen eskumena izen ez dabe, udaletxe honek zehozerako iritzirak egon dago. Eskumena izen gobernu zentrala dago. Baina gobernu zentralak eta gobernu askotako jentik duna baitzen daben ikusitxe, haren eskumena peapura diluik eratzen ditu. Eskumenak eta interesak. Bueno, bai, eta udalak esaten dago, argi eta garbi, aurkezten dugun bakotxak bere dokumentutan, argi eta garbi esaten dugu, bakotxak bere ikuspuntu. Duen hori, bermatuten hartan jasoko da, eta aurkeztuteko dokumentu biseak hartan jasoko dira. Horreko punture pasatea, beste zinegotzen galderarik badago, tatematek beste galderarik egiteko. Bai, pixkate...
amata hueneko. Moten dago orokorrien, ekintzetara eta begire, ezta? Moten dago aforo aldetik eta aldaketa batzuk eta etorri ahalko litzakezela, Nafarroan ikusi dugu eta azkenen urtienen Nafarroan hartzen dizen erabakixe, bi astera edo inguruen, heltzen die autonomia erkidegora, heltzen die edo antzerakuek hartzen die, eta hortik pixkat, ezta? Eta, ez dakit zeo zer planteaudan, badauen planik maixen, edo hemendik aurrerako ekintzetarako, eragin nabarmena eukiko leuke, pixkanaka plan horrek edo pentsetan egotie, bai udalan ekintzetan, zein beste ekintzetan be bai. Udala laguntzailean ekintzetan, edo herriko beste hainbat ekintzetan. Bai, emergentzia egoeran jarraitzen dugu, momentuz, agian ja, atorren hastien ez dugu jarraitzen, eta hasteak ez dugu jarraitzen, eta beti egon dira dekretu batzuk jarraitzu bizienak, eta danok, antolatzaile danok, bete behar izan dugu zenok. Beraz, horren arabera, egokitzute joan da, momentuen une oro ze dekretu dagoen arabera, aplikau izan da, eta momentu honetan dago dekretu bat, baina baliteke, martitzenetik aurrera, beste neurri batzuk ondo dizela, aurrikusten da moduen. Beraz, momentuko da, betidanik ibiliga oso malgutasunen biseaz, eta danok, ikusi behar dugu, zen neurri dugu zen momentuen, eta horren arabera, egokitzu. Momentu honetan, bai bagabiz, urriko egitarra hauek, igezi jegun gaitzen danak, eta urriko egitarra ikusi duzu ezein dan, publikau dugu, eta hor falta da, horro kontzertu batzuk, gabizenak, egunero, iseixet, telefonatik horretan, eta koordinatute, bai udalekuok eta bai telefonoz, galderak eitzen, eta bagabiz, eta ikusten dugu, beste balintzatu batzuk izango dizela. Konkretamente, nabil esaten, urriak 16 izen, 15 eta 16 izen, ingo dizen, herri ekitaldi bat da, eta bagabiz koordinaute hori aurrera eruteko, baina izango diez, noski, momentuko neurrexekin, eta ez dakik zintzen izango dizen, baina gutxi gara antzematen dugu, eta hemen garrantzitsuena da komunikazio bat egotie, eta daron artien, elkarlanien aurrera egotie. Gero beste punto bat, hor beste ekintzak udan izienak eta ondinoik baloraziorik ez da hain, suposatzen da urriko batzordiek martxan ipiniko diela, komentau zan, ez da? Urrixen batzordiek martxan ipiniko diela, ez dakit urriko batzordien fetxarik zehaztute dauen, nire bintzat ez du jaso deialdirik, ez dakit, akaso zehaztute dau. Eta horrein modan balorazioie, edo udal gobernuek egin dauen balorazio propisorik, edo zelan dauen asuntu, Herritartasunien gai hau planteau zen. Bakotxak ikuen aukeri izateko bere iritzizien, hori gure aldetik. Beti be, edozein gai, edozein momentu, edozein batzorretan alda planteau eta alda berri dutan du. Gero, batzar parte hartzaile, bai, data batzuk guztiot zehaztu gendu zera, zehazten ibili ginean eta ez deitaktan bat zehazten. Bai, datoren hastien, baina Katalunian lau dugu euskera bekiztunan dugu astelena. Baina, zuen ikiziban astelena eta Katalunian astelena martitzena no sepini, datoren hastien ezen bat. Bai, eta hori da berreskuratzi horretik horrela. Orduen, kulturakoe, printzipioz, lan egongo da hor, eta taldeanak egongo diaz konbukote, antolatzaile eta parte antolatu alizen dabenak edo ez, eta balorazien dien zungo dugu eta jasoko dugu. Galderako bat, galdera daukaz, bata da asoki edo indarkatu ditzen da ekintza horren inguruen, jakin egin duke ia zebat pilo bat jendeke galdetozte, ia propaganda ikitzen dabilen, zeurek ez direnterau, edo ia zozer dauen, ez dauen, urriko azoka nagusi hori atzera botazan, oin azoka edo Martineko
azoka hori da. Hori jakitxik ia zenbate parte hartzea hongo da, edo zenbatek esan daben bai, zenbat postu egongo din, propagandi eitzen dauen edo ez dauen eitzen, edo azken baten azoka bat antolatzen da, azokara datozenak saltzeko, ere produktuk saltzeko da, ez dela egarri da azoki antolatzi edo merkatu edo ipini jakone izena. Eta, bueno, ia eurekin basaketxarekin kontaktun egondan dudala, edo politikuek, edo ezakit hau antolatzen. Bai, urriko azokari dagokionez, otsailak 9, gogoratu behar dago urriko azoka antolatzen dela Lea Artibaieko udalek landa garapena sartute dago izena. Orduan da Lea Artibaiko ez da Markineko azoka, urriko azoka. Deitxe Markinen ospatu, da Lea Artibaiko azoka. Bai? Eta hor, Gauzen udaletxeak, Gauzen alkateanok, San Jakuen, ia zelan ikuste ben, eta inok ezaban inapostu indarra hori aurrera bultzatzeko. Zeukeunken informazioa zen momentu hortan, bai, gauza izango duen, eta bertan bera itxu izan beste azoka nagusi asko, eta uste hoke bai karrekako bertan bera ditzuko da. Baina ikusitxe esan duen baina ezin gaur ditzu. Eta orduen, proposamena esan, Markinen zen ingo udala kartzie bere kabuz. Antolatzi, baserritarren produktu merkatua, eta izango da domein hontan, eta hau landa garapena dabil kudeatzen. Landa garapena da antolatzaile, Markinen zen ingo da landa garapen inbarrun dau, eta eurek hartu dabe kontaktuen jarri diz, ekoizle baserritarrekin, eta momentuz 14 postu izango diaz, izango dizenak. Eta publizidari dagokionez, udaletxetik dugu publizidari sare sozialetan ipini dugu, betiko modun, eta urriko azokaz eitzen zan, era berberien uste donik. Danak hori informazioa landa garapenetik zabaldu dabe kartela eta datak eta ordutegizie eta guzti hori, eta zabaldu, bai zabaldu da. Eta beste izan, 14 postu aipatu duzuz, baina ez dakit lanketarik egin 14 postu ezin bat zengo di hortu barixek, edo gozue, edo hortik ogixe, edo hortik izango da. Ez da normalin horretxek izango die. Hau da, animalik izta kontemplatzen. Hori da. Hori ez dakit egin landa garapenetik edo lanketari, azokak bai antolatu duguz, landare azoki mantendu da, eguenetako, ostegunetako azokak mantendu die, eta hor genero mota bat, atera izan da, naizta kostata izen, edo batek meritxupendu barik, baina beste batzuk, anaduzari egadibidez, Euskal Herrixen oso aukera gitxi duki dabe, euren tratu egitzeko, edo animalixak erakusteko, eta beste leku batzuta, Estado Espainolien Salamakako potentie eta adibidez egin den moduen ez dakit aztertu den hemen, eskualde mailan badau bebai, ganaduan inguruen mugimenduen. Gero eta gitxia tamarez, baina ez dakite hori bai udalek, bai alkati okor edo talde eragile horretan Zeurriko azokie bai eskualdeko alkarte danen artien erabakitzen da, baina Markina Ximenek pixuna barmena dauka. Bai ekonomikoki eta bai azkenina mentzen da. Hemen zure berbiekan pixuna barmena dutu eban, hor bat zaurian. Markina Ximenek izaten badau. Ez da ingo amen azokien, normala, ez dakitea, nabile jakinbarik berbaitzen. Zego zinen Luis Batzar horretan, eta zeuk jakingo zu primera mano esaten dana, ia horren inguruko zeus narketa edo zerra egiten duen. Eta nik horren inguruen, alkatiek batzen dion, politikuk batzen dien, eta azken baten benetako eragilik eta bizilidadenak hortik, hor foro horretan ez dauke parte hartzen. Dino, abeltzainen eta
foro horretan ez diegoten, ze, pixkat, raro ere izte jate. Zeso zer esateko eukiko da eureta, ez da, horti bizili eta, edo pixeixo horti bizili. Begixen euredak izan. Pixkat hori ere izte jate, politikuk erabakitzie, baserritxarrak no saldu bidaren, zelan zeintzuk etorri bidaren eta zeintzuk ez. Bueno, berbaritxe izango ditzak ez. Bueno, gehien ez bukatzeko, eta zuen galdera erantzunez. Bueno, horreko azoka beste erabatera planteauz nahi esatezan. Bueno, ikusitxe, horreko urtien, ertzaintzak eta bai osasunetzeko arduradunek eskatute bertan bere izan, ez guk ezen kizelako, saiatzen ginelako neurriaren betetzen eta dana oso ondo antolatzen. Kontu da bero, kudeak eta egin jende guzti horrekin, ez? Etorten zan, ez? Orduen, horra etxekatu zen bertan bera, azken momentu arte, nahiz eta lanketa dugu, bai? Eta aurten beste planteamentu bat bera izan, jentik igul, horra etxezaztot lehartibaiko soki dala, zer, Markinesen nintzen da, Markinesen nire bai, daukipizua asuntotan, baina esaten ebana nik eta proposatzen ebana zen, hemen agerraldi, agerraldi bat, aldagarapenak ikola etxe zanotzen, eta daira zinotzen, hemen eitzen baldingo ingo balitz, agerraldi zizen izan alkate guztizioak, eta erantzun gizonet, da artien hartu. Eta, bueno, horren momentu ikusten zen, agatzazala kontu hori, bai. Foro hortan landagarapena dago eta landagarapenak ordezkatzen dago eta da urtero izendan moduen ekoizle, produktore, baserritxarranekin indaben komunikazioa. Hau da, landagarapenetik inda, eurek bi antolatzaile nagusisek, udalak babesa moten dugu, kaso honetan bai, eitxe Markinesen nire antolatu, landagarapenaz elkarlanien egin dugu, eta gure alorra izen da aditzera motie, eta planteamendu eitxie, herriko errexenzeko kabune, eta guzti hori ez, baina kontaktue, urtero ditzen da moduen, hori mantendu dugu horriko azoka balitz moduen, baserritarren produktuen merkatua, landagarapenaz garatzi, beraz, eurek daukie lehen eskutik, beti eukia dago landagarapena dauke, lehen bilitzixe, eta guzti hori. Komentatu zuen, ganaduek, bai dizela Estatu Espainolien Felisa bai indiz, bai izen di profesionalen entzat. Hemen Markinesen mingoe egin izen dani lehartibaiko urriko azoka, ez da izen profesionalen entzat. Izen da, erakus lehio, eta ondo duarte jakuen ikarte benak hemen animalizako lokorrien, ordentzen jakuen kantidade bat, eta, batan oposik ez. Baina, barrio diot, egon bizenak estatuen izen di, profesionalentzat. Eta hor bai izaten da, eta mantendu diez, zeren profesional mailan mantendu izan daia azoka hortan. Baina Markinekue ez da, eta ez da izen, sekulo mai hortakue. Beste galderarik? Horren ingurun ez da luzetzen garen, baina monduzun erantzunera etxik, suposatzen dut, aitzera motoztezu, landagarapena ipini dela baserritxarrekin harremanetan, betiko modun, eta suposatzen dut izango dela, galderi etxeko ia datozen, ala ez, ia prest dago esan, azokara etorteko, edo merkature, edo dana delakora etorteko. Ez dut uste, inungo iritzirik edo ez dakit. Landagarapena ez da bakarrik urtimaten kontratu neurekin. Ez. Orduen, landagarapena badakien, hausnarketa hori badaki hori bai, bakoitzak ze saltzen daben, nun saltzen daben, zelan, ikusitxe zelan azokak bertan bere benditzu ziren, bakoitzak nun dabien saltzen, zer aso dauken, zein ze saltzen daben, trasladaetotzien danak, eren iritzixe, badaki exactamente zein kundan nora, ze azokara, eta nora Estatu Espainola zein kundan ganadu azoka profesionaletan. Hori da, lanketa hori urratute da, badabiz egitzen lanketa hori, ez da hori da ingre dago, edo zein, apur bat, kaldere gure konkretuen bat, landagarapenetik
zuzenik bikoak, baina hori eitzen da lanketa hori bai. Hortarako udalak daukeitzak dugu, bai, lanketa hori eitzeko. Eitzen bada, perfecto. Hori izan nire galderi. Eitzen bada, ondo. Eitzen espada da arazu. Eta beste galderi, zeran ingurun, osoko bilkura honen inguruen, bat da, aurreko ulertu negan, erritxartasunen idatze, hori, plenora konektagoa ginela, etorria ginela horrez aurre, eta zera, etxetik, onleire dagoen moduen, etxetik egon behinkela jarraitzen, edo parte hartu behinkela horretan. Leire dagoen moduen, parte hartzen dagoen moduen, boskaik ez dauke leire, online egiten dabenak edo online egiten dabenak ez dauke boskaik? Bai, inien, oke? Bai. Edo aktan ez da agertzen parte hartu daben moduen? Bai, parte hartu hori izango da, suposatzen da. Aktan agertuko da, etorri da. Gehiagire. Nik ulertzen dut, gai hauek batzorretik pasan bizien ginen eta hori zuen hartzen ez badau diferentziarik ikusketa moduen, eta horrek Ez dut uste hori. Suposatzen dut, leirek nahiko baleu, sistema honera zein eta berba eta galdera eta gauzak, ez? Hori da galdez ezabizena, ez? Ez que bestela ez da parteaz. Horretik ez da inoa? Bai, Zumetik egizien dagoenien, ez? baina azken aurreko bai eguzan. Beste gauza bat da problemak emoten badauz edo ondo konektatu gara edo ez hori ez dakit, baina kontzen nahi bado parte hartu eta galderak egin eta... Esaten dut, online dagoena, hemen gauezen onbesteko balizu daukera, bai ala ez hori. Que bestela esan zineaz arabera. Ez, nik esan eman izan zen beste puntu bet. Legeak zelan albideratu zagoen momentu jakin baten, COVID-en gora beran edo katastrofe bat dagoenean edo ezin dagoenak etorri, inan izango duela. Gero interpretazioa hemen mondana izan da zabalagoa. Ez dute gehiago sakontzen, baina suposatzen da leire kontxe momentuen gureko bale oso zerrezan edo galderaren bat edo eztabaidan parte hartu, perfectamente. Izan behar da, bertan egongo bezan modu barren galenean. Eta beste izan, leguek edo osoko bilkura honek dauken garrantzitsua da txikerrire begireta, aurrekun, azaldu zen duen, ordu honetan izango dara hemendik aurrera. Erresorik izango egon, nahi nuke erresoren bat egon. Nik uste bezan ebala, beti bai esaktara, baina nik uste bezan ebala. Ize probu, ize danetarik, bai? Probu garrantzadez, probu zumetik, probu eragoztizetako, eragoztitara uste probu gure, bai? Eta, atzaldin itxenak komentan zera, ez da torten nioa. Naiz, eta okidoguz horretuek, bioktik, okidoguz, ez da torten nioa. Eta gaur egun, danok beste erabatak komuniketan gara, gauza dizen moduen, eta danok konektatua sare sozialetara batera edo bestera, eta, hemen ekipo baten inbertidu da, proiektu aldaketa bitxartez onartu zen, eta aukeri egoteko, bai, gero miztuk eitzeko, etxetik presentziala izen barik, bai, eta bai, YouTubetik zuzerien ikusi alizeteko edo zer momentuta. Orduen, momentu ontara heldu gara, eta horrek ez dizarrazoiek, eta bengauz. Hombre, nik ez dut uste horrek ekipo barrexo eukitxien oso ondo ere izatela, bikain ere izatela. Ez dut uste, ekipo barrexo eukitxik justifiketen da benik, udalan parte hartze hori zarratzi, produkte gise holan murrizti ez dut uste, eta aurreko nire txartasun bine izan zen duen izan zen, espana bitxarto, lehena de holan eitzen zara, bere gara izen,
eta danok ados zengo zela, zuek danok ados zengo zela, eta horrek ez dut uste arrazoi dugu. Ez da ekipo barrixe eukitxe den. Nik uste dut, arratzaldin, beti da nahi da benatzako, nahi da benetoriko da, edo ez da etorriko. Baina nik uste dut, herritxarrai hori baino, Goizeko 8 eta larenetako aukeri baino, egokixago dela arratzaldeko 7etako etorri, zein ez etorri. Baina udalak zabalik eko dira hori atia. Uste hori. Nik uste dut, pleno hau holan itxen dagoenean lego antizigara, sekulo ez du inola. Zapaldintza horietan, sekulo ez, lehenengokoa. Arregitu garri. Lehena zeintxe zan, ingo zan, presentzia da bakarrik, zere besterik ez. Eta bueno, goixe, danetarik proba dagoela horrein, danetarik, eta ikusi dugu zintan erantzune. Eta ez bakarrik, ari bezan. Pleno ikusi alda, bizer, etzi, mendik urte beta, ikusi alda, bai. Ez da bakarrik sortzitelaren gaur ikusi aldara biziketa. Edo une hori ikusi alda, eta lehena hori izan gertatzen, lehena zan, edo torten zinen plenora, edo zen duen entzuten. Baina, ez gabiz esaten ikusi edo ikusi. Gabiz esaten. Parte hartu, aukeri euki, edo ez. Oso ez gainera, ikusi, evidente. Ikusiko zu, aldozu nire. Baina, ez gabiz esaten, parte hartzi, erretza dut gara, erretzarantzat, orokorrien atzaldez bala, guzio sortzi da eta bala. Baina. Ez dakite lautxat edo uste ez dakite bat materializazioaren edo ez, edo direnek ikusteko moden dut zu. Zabaldu landa. Nik pentsat leirek ontxe azkenengo zatixe bajutsua entzun da dela. Beste galderarik, listo?